Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Donostiatik, gaur Kontxan estropadak bandera fabrika izango da, fabrika bandera, benetan izen berezia duena, baina hori da, adegi da bertako babeslea, eta hori da erabaki dutena gaurkoari begira. Garrantzitsuena Kontxan, estropada ederra, eta kontrapuntua handia atzo Bilboko Ibaizabalen ikusitakoaren ostean. Atzo Bilbon erlojupeko lana izan genuen, eta lan gogorra benetan. Gaurko oso ezberdina da, itsaso zabaleko estropada eremu klasiko bat. Ez da 2 luzetara, baizik eta 4 luze eta 3 ziabogetara, baina eta guztiz ere Donostiako estropada eremuaren nortasun berezi hori izango du. Eta horrek asko balio du, eta kontrapuntu ederra emango digu atzokoaren ostean. Ibon Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, Kontxan beti irrifartxu, beti alai, hemengo estropadek badute beste nortasun bat, beste indar bat, gatza. Ez da irailekoa, baina hola baitere panorama bera da, eta arraunlariak eta arrauntzaleak ona etortzen garenean beti pizten zaigu arra. Atzokoarekin era bat ezberdina azteko bigarren estropa delako, eta horrek esan nahi du gaur beste errekuperazioak eta barrak tartean sartuko direla. Bestetik, ura erlojupeko izan zen atzokoa, gaur txandaka izango ditugu, eta niretzat batez ere alderi nabarmenena atzo errekan izan zen, haizearekin hori bai, eta gaur itsasoan gara. Eta gainera, iruditzen zait, une honetan, iragarpenak agintzen ziguna baino, haizea hor non bai, baina itsaso gehiago daukagula. Pixka bat gora, bai. Eta itsaso bihurria, handirik ez, baina ipar-ekialdeko ukituarekin. Hemen badakigu eremu honetan, historikoki izango nuke, ligako eremuen artean behar bada, diferentziarik handienak hemen sortzen direla eta gaurko giroarekin. Ur bizitan ez gaude, baina argi, une honetan hor beltzuneak eta badira, eta hemen puntak libratzen den garaian, ekialdetik, pasaialdetik sartzen da itsasoa, eta kolpe gogorra ematen du, itsaso handirik ez, baina bihurritik eta erretik eta utxitik asko du gaur eremu honek. Bueno, hori dena ikusiko dugu gaur, lehenbizi emakumeak noski Euskotren Ligako bandera izango da jokoan, eta gero Euskolabelekoa, protagonistekin izan da Sara Gandara, berehala izango dugu baita ere uretan zuzenean, baina aldez aurretik grabatutako iritzi sorta hori eskainiko dizuegu. Nahi duzuenean lankideok? Pues objetivos de intentar ganar. O sea, estamos aquí para intentar ganar y vamos a hacer lo posible. Ayer no salió lo que pensamos, sabemos que estamos compitiendo contra un gran rival, pero hoy intentaremos ganar. Listo. Bueno, batzoko emaitzakin pozik ez, estropadarekin de pixkat erdizka, iruditzen zait tandan aldaketak eta aparte utzita gure tandan hirugarren luzian denbora gehiegi galdu genula, ez genula bier bezala lanain, da bueno, 10. postuakin gustoa ez, baina bueno, gaur ilusio handiakin aurrenengo tandan jungo gea, da nik uste tanda polita dakaula eta tanda irabazteko aukera dakau. Bueno, asmo berdinak, azkau, maila heltzitzea aldaune horrian, atzo estropa honen ateaza, baina bueno, gaur beste ekarra badakau eta aldan estropeko honen aitea. Bai, atzoko lana ona izan zen, ez genduen igual sari askorik jaso, 4. postu horreaz, baina bueno, pozik indako lanakin. Eta gaur, txanda honetan aurkari gogorra dekoguz, lan asko egiteko, eta espero borrokaran egitea. Borrokarako prest denak eta egia esan izango dute aukera estropada eremuak tamaina polita hartu duelako une honetan kanpokaldean dugun buiak 0,9koa markatzen du, baina ikusiko dugu hori papatean aztertzen ari gara eta gero izan daiteke aldaketa, baina horren berri emateko prest gaude. Lehenengo orain zera eskaini behar dizuegu, estropada eremuari buruzko xehetasun sorta eta nolabait lehen urtean batimetrien bidez emandako pausu horrekin jarraipena eman nahi dugu eta Asti eta Euskalmeten eskutik eta hor dator informazio zehatz horrekin Ibon Gaztañazpi. Hauxe, Mikel, ara, gaur goizeko marearen grafikoa, 8 baino lehentxeago izan da, itsas gora, eta ordu biak 5 gutxiagotan izango da, itsas bera horrek zer esan nahi duen, ura behera eman da, marea arditik aurrera jokatuko direla, gaurko, 4 txandak,
eta alde horretatik korronteak indarrak galduko du 61 koefizientetan, gaude ez dira handiak. Hau berriz, batimetriak ondo ezagutzen ditugunak, ara, barruko balizetan, 9 metro terdi, kanpoan asko, 33 metro, oso ondo ezberdinak hortxe, 2 puntetan, erdian 16 metro, eta bazterrean, batez ere, Santa Clarare 5. kale horretan, azpian metro bakarra, eta Bantxan ere, 5-6 metro, 5. kalean, eta 18-17 metro lehenbizikoan. Horra, nola sartzen den, hego-mendebaldeko itsasoa, hemen Donostiako badian, hor errepunpakune nabarmena, gaur zikina dezente dago, urguleko hortan, eta badia barruan berriz, ohi bezala, abanikoaren moduan. Aurrikuspenaren arabera, metro terdiko olatuak bataz beste. Ekarri aldearekin handiagoak, eta honek esan nahi du, Bantxa inguru horretan, bataz beste 0,7 metroko olatuak izango ditugula, baina aldia etortzen denean metro ingurukoak izan daitezke. Eta badian, nola ez, olatuak harrapatzeko modukoak bai, baina bajuxeagoak izango direla. Eta gezi horrek berriz, adierazten digu, urteko sasoi honetan, korronteak ze joera hartzen duen. Ipar ekialdetik, mendebalderantz bezala. Eta haizea, une honetan, iparraldetik ekialdeko puntuarekin, ikutuarekin. Baldintza hauetan ekingo diote lanari gaur, gure kirolariek, eta Euskotren Ligari dagokionez gogorra dezagun nola dugun sailkapena, atzo Bilbon lehen bandera jokatu eta gero. Arraun Lagunak da lidertzan, egungo txapelduna, 4 puntukin atzo garaipena lortuta, 3 punturekin Orio, Donostiarra 3 2 punturekin, eta Tolosaldea 4 puntu bakar batekin. Eta horren ostean, esan dezagun nola dugun kale sosketa emakumeen lehiari begira. Lehen kaletik arituko da Tolosaldea, 2. Donostia Arraun Lagunak, 3. Donostiarra, eta 4. kaletik Orio. Hemen duzue, Baiaren ikuspegi bikainori, eta poliki-poliki, beroketa egin eta gero, arraunlariak ari dira hurbiltzen, eta 4 daude, epaileen agindutara kokatuta, hori une honetan pitin bat urrutuxeago, baina hortxe erne, hori jotarrak ere, epailearen deia jaso bezain askar, balizan parera hurbildu, estatxa hartu eta lanari ekiteko pronto izango ditugu, ez dago alde horretatik inolako goraberarik, eta estropada eremuaren kanpo kaldean ikusten ditugu orain, gizonezkoak berotze lanak egiten, eta bitartean dira batean, aurkezpena Ibon Gaztañazpi Tolosaldean esan genuen, Zorrotzabal patroilanetan, eta Erostarbek azkenik aldaketa pare bat. Bat estriborrean, Mali Urdan Pileta, gaur 5. tostan, hortxe ikusten dugu, eta espaldan berriz, horretik itxaso aizpurua. Beraz, Tolaugarren izan ziren, bi aldaketa hauekin, zer erakusten duen gaur, Tolosaldea. Tolosaldea lehen kaletik, 2. Donostia Arraun Lagunak, Juan Mari Etxabe prestatzaile, eta honek mugimendu gehiago, besteak beste, arrobiko kupo hori bete alizateko, 3 hori bete alizateko, gaur Luziak kanal utzi du kanpoan, eta Simo sartu du, eta ekarri du beste dantza bat, besteak beste, Ane Pescador izango dugu elastiko honekin lehenengo aldiz Euskotren Liga. Hori da, estribor espaldan, Ane Pescador, Kristina Simoesekin batera sartu dira, eta beste bi aldaketak Baborrean egin ditu. Atzo hanketik, aiora Pelartieta ikusi genuen, gaur Pelartieta Brankari lanetan arituko da, eta Baborranketik Miren Idarreta eta sartu den bestea, 3. tosta Baborrean, Laura Martinez. 3. kaletik Donostiarra, Rufo Urtiz bereak prestatutako taldea, eta nobedadea, Magi Pui, gaur lanerako dugula, eta gero dantza bat edo bi, baita ere. Movimentu batzuk, Magi Pui sartu du 5. tosta Baborrean, itxaso uzkudun 5. 3. ekarrita, argi, ondiz lekubarrik, gaur Baborretik estriborrera, atzo Baborrean izan genuen, gaur estriborrean, eta Ane Diaz ere mugitu du. Beraz, estropalari aldaketa bakarra, baina gaur Donostiarran dantza handi samarra. Eta hemen Orio, Patxi Frances prestatzaile, eta Ababorren nobedadea, Eider Barbarena. Hori da, Eider Barba, 3. tosta Baborrean, gaur Usu Eurra geratu da, lehorrean, estriborrean sartu dena, Taide Gomez de Segura, 4. tostan, baina ara, Andrea Ubina, atzo 4. tostan, gaur 5. Leire Garateatzen 5.
gaur estribor espaldan. Biki Piñeiro espaldatik aurrera eta Oian Eiraola berriz, Brankari lanetatik, Babor espaldara. Beraz, Patxi Frantzesek errota martxan jarri du. Bueno, hauesek lanean arituko diren arraunlariak eta uretan haien lan aurbiletik jarraitzen izango dugu. Sara Gandara, barre lineatik esan didate prest dugula. Egunon Sara, zer moduz, aurrera? Baita zuri ere, Mikel, Ibon eta ikusentzule, bai, iritsi gara irtera puntu honetara. Txintxo daude emakumezkoen lau traineruak irtera hartzeko prest, baina hor estropada eremuan ikusten dugu ontzi bat zeharkatzen, ez dakit horrek eragozpenik sortuko duen edo atzerapenik sortuko duen, edo nolare zeuek aipatu dituzue baldintzak, momentuz hemen oso ondo gaude, euria momentuz ez daukagu, ikusteko dago bagoizak aurrera egingo duena inean, euria bizitari izango dugun ala ez. Beroketa egiten mutilak ikusi ditugu eta hementxe, dana prest, semaforoetan eta euren ontzietan epaileak, beraz, atzera zenbaketa hasi da. Gero protagonistekin, Mikel. Ederki, atzera zenbaketa hasi da, baina belauntzi hori hortik aldentzen ez den bitartean, alperrik ari gara, Ibon. Bai, Lukretia ontzia, eta ederki ezagutzen duenek badia, horre turistekin atzera eta aurrera ibiltzen dena, ikusten dute patroiak, orantxe, baborrera jotzen duen. Eta zer esango dizut, Mikel, holako kontuekin nire iritzia aurten ez dela aldatu? Errepidean jasotzen ditugu guk. Pasa ezkero eta arauak betetzen ez ditugunean, isunak eta alakoak. Ezin duzu inistu, Ibon. Bai. Gertatzen zaitu zuri. Eta serio esango du, nik uste dut hemen alakoetan ere, itxasuan ere badira trafiko arau batzuk eta abar, betetzen ez denean, hemen onbeste jende begira eta hainbeste, ez dakit, kirolariek aurrena jendeak beste errespetu bat merezi du. Eta diot ez dagoelako hemen autoridaderik ikusten ez duelako. Egia esan hori aipamatzeko asmoa nuen orain, Ez da ikusten iraileko nolabait martxarik alde horretatik behintzat. Bestela antolaketa lehorrean, kai aldean eta bai, egoki, baina estropada eremua zaintzeko irailean Donostiko bandera jokoan izaten den talde hori gaur faltan botatzen dugu. Baten batzuk ibiliko dira. Bai, ikusten ditugu hor uarte parean, hortxe Miguel bere elastiko, fosfor, estente hori eta bar, baina aleka ikus ditzakegu. Eta irailean berriz hemen bera uretako motoekin. Bai, eta gainera askarrak behar dute izan. Arek inork ezer esaten espadio eta bera konturatzen espada, bere kabuz hor lasai jarraituko du, ez? Bueno, epaileak lasaitu dira pixka bat, ikusi dute gauza bere onera badoala eta deitu egin dituzte kirolariak eta gogora ezazu ikusentzuleok lehen kaletik Tolosaldea izango dugula, Donostiarra Lagunak bigarrenetik, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Orio, estropada eremuaren erdikaldetik etxeko hiriburuko bi traineruak. Bientzat eguna oso berezia, baina baita beste guztientzat ere. Kontxan estropada bat jokatzea ez delako astero gertatzen den gauza. Ez da gutxi horik ere. Estropada eremuaren erdialdea aipatu duzu eta esango nuke, kaleak eta kalen inguruan aritzerakoan, bigarrena eta hirugarrenak gaur txarrenak ez direla. Honenaren inguruan izan ditzakegu zalantza gehiago, baina erditik ongi joango dira. Eta hemen gaur ikusten dena da, batez ere lehenbiziko kaleak, bi puntak libratu bezain laster, kolpe gogorra jasoko duela, oso gogorra ere. Bueno, hortxe ditugu lau patroiak, estatxak hartuta, eta arazori gabe kokatu dira. Semaforoak. Zuzen asko daude. Orantxe, entzun dugu, eta ikusi ere bai. Hasi da Jaun Andreok, Fabrika Banderaren 6. edizioa, Donostian, eta hasierako txampan hemen ditugu lau traineruak. Bueno, momentuz iruditu zait, Arraun Lagunaken branka pikin bat aurretik dela, eta GPS-ak segundu bat markatzen du Arraun Lagunak elkarteko Lugainene traineruaren alde. Segituan ikusiko dugu, olatu Argoiko iruditik, nondik sartzen den, estriborretik argi eta garbi.
Arraun Lagunak buruan eta segundu bakar batera beste 3 trainerua. Balkari gabe laguntziak, bakarren bat pestainarekin. Zuek idea bat hartzeko, une honetan, estropada eremuaren kanpokaldean dugun buiak lehenengo aldiz metro bateko olatua markatu. Pentsa. Horein, dagoeneko punta paretan, minutu erdi barru, golpea jasoko du, batez ere lehenbiziko kaleak. Bigarrenak ere bai behar bada. Lugain ere, dagoeneko erritmoera bat asentatuta. Donostiarra sufritzen, ontzi bateko atzerapenarekin doa Rufo Urtitz berearen taldea. Eta han ikusten duzu Orio baita ere. Hau patroiak, bere kaleari eutxiz, galtzeak eta saiestuz. Pizkatxo bat sufritzen eta Arraun Lagunak bigarren kaletik. Hemen Tolosaldea eta ikusten duzu Arraun Lagunaken txopa. Momentu hontan Orio eta Arraun Lagunak parean dira, hautsi egin da txanda. Tolosaldea 3 segundura, Donostiarra 5. Orain zikintxeago behar bada Arraun Lagunakek Oriok baino. Eta etortzeko Arraun Lagunakek dagoeneko irabazi du zera bat. 3. kalea libre. Donostiarrari 5 segundo. Eta 3 ikusten ditugun arraunlariak buelta hartu. Eta Astudillo kala erabakitzen badu, estriborrera joateko aukera izango du. Eta oso metro gutxi eginda, jadanik errenta aipagarriak ikusten ari gara. Orio Arraun Lagunak Orio. Eta ia 2 traineruko galerarekin Tolosaldea eta Donostiarra. Orantxe bertan, 6 segundo. Azkar zailtasun handiekin pixkat erori egin dira. Bai Tolosarrak eta baita ere Donostiarra. 34 pala terdian Arraun Lagunak, horra, ongi bukatuz, presari gabe Arraun. Berriz Orio. Arraun eta Orio. Erritmo berean, Bai. 35 eskasean biontziak. Eta abantaila ere erritmo berean doa. Geroz eta handiagoa. 7 segundu Donostiarrari, 8 Tolosaldean. Ziaboga, Orioren aurrekalaria estriborretik, Arraun Lagunakek baborretik. Horra, begira, Orio bantxa gainean egongo da orain, une honetan, ondo gutxiago, nahikoa aur bada baino, hor olatu gehiago arrotzen da. Gero poparian, ea gertatzen da. Momentu garrantzitsua izan daiteke hori. Berdintasun handia dagoenean, berdintasun hori hausteko modukoa. 3 traineruko galera, Donostiarra eta Tolosaldearentzat. Arraun Lagunak eta Orio ematen du koska bat gorago daudela, liga hasi besterik ez da egin, gaur bigarren jardunaldia da, baina ematen du koska handia dela itsasoko estropadetan, erlojupekoan ibaian bait zerbait antzematen da, baina itsasokoan leia aldatu egiten da eta diferentziak berehala agertzen dira, ez? Eta gaur begira lehen luzean oraindik eta tarte izugarria dago 10 segundo une honetan. Nor baino nor gehiago, Hori batetik Mikel eta bestetik duela ordu gutxi jokatu zuten estropada eta traineru indartsuak bigarren egunean ere badu beste arrazoi bat tarte hori zabaltzeko. Bueno, aurretik Orio eta Arraun Lagunak eta Orio, eta 3. postuaren bila Donostiarra eta Tolosaldea. Ligari begira ere, puntuak hemen, Malau pala terdi. Laster eskatuko dute 10-ekoa balizarako. Ederki ikusten da baliza. Arriba! Entonces Santiago, venga! ¡1 metro! ¡Todos arriba! Argi ziago horiek. Garrantzitsua izango da, Bai. Orain artean pare-parean egin dute lanaren erdia. 389 metro. Gero beste horren beste egin behar dute eta begira nola heldu diren balizetan. Pare-parea.
Arraun eta Orio. 5:29 bientzat. Ateratzen. Parean, Tostaren bat... Orio tostaren bat nahi bada. Bai. Beno. Orain Donostiarra, 14 segundora, eta orantxe Tolosaldea 16ra. Bueno, demorak 5:29, Orio eta Arraun Lagunak entzat, 5:53 Donostiarrari hartutakoa, Tolosaldeari 5:55, Oriok orain segundutxo bat hartu du Arraun Lagunaken aurretik. Eta horko irudi horretan ikusi dugu hor haize dezente dabilela, Eta pasaiati bezala, ekialdetik sartzen da, orain Arraun Lagunaken kalea libre du, hirugarrena, nahi izan ezkero estriborrera jotzeko, eta Orio ere iruditzen zait bilatuko duela, argi eta garbi, Patxi frantzeseko songi ezagutzen du, hau, 5. kalea bilatuko duela. Bueno, segundu bateko tartea hor da. Egiran adet indarka hor eutxi behartza jolatuari. Hor asmatu behar da. Patrontza lana handia dago gaur. Eta zaila, bultzakako indarrean. Donostiarra eta Tolosaldea segundu asko galtzen orain Poparean ere, 20 segundoko atzerapenarekin, biak. Orio eta Arraun Lagunak segundu bakar bateko tartea. Orain barrura baborrek batez ere. Aizia eta olatu handi sartzen daika. 3 segundu, Oriok olaturen bat hartu eta 11 bateko errenta hartu du. Erritmoan zoratu gabe bi ontziak, Kaleari eutxiz. 4 segundu Orioren alde. Beira. Hor Orio doan une honetan, orain baleike, hor gehiago arrotzea, zera, olatu, hemendik aurrera, hemendik eta uartea bitartean. Eta Arraunek bigarren kaleari eusten dio, deigarri egiten zait. Horra iruditzen. 2 segundora orain Arraun. Olatua datorrenean asmatu egin behar da, eta hori aprobetxatu, tarte txikia dago, bien artean, eta erabaki horra izan daiteke horra asmatzea. Atzetik, Donostiarra 24, hor da datua beti zuen pantailan goikaldean, eta 3. tokian Donostiako trainerua Donostiarra, eta Tolosaldea 25 segunduko atzerapenarekin. Ontzi bat Orioren alde. Arraunketari dagokionez, azkeneko pasaden urtean, Oriok nahi bada Arraunean luzexeago egiten zuen, Poparean airosoago ikusi izan dugu, pasaden urtean, Arraun Lagunak. Horra olatu Oriok, horra olatu nola altxan duen. Eusten di hor, ontzi bateko abantaila hori hartu du, ziaboga eginda urrengo minutuan. Hortxe harrapatu dute olatu on bat eta hobeto ari da Poparian oraingoz Orio. Hor uarte parean ikusten ditu panik. Motorzarrak atzera eta aurrera. Ea ba. 3-4 segundo. Hor dago Langa eta muga hori 5 edo zabaltzen badu Oriok bideratua izango du garaipena seguruenik. Baina Arraunek hori badaki eta estutzen ari dira hauek ere. Entzuna duzu estudilo, segundo bakarrera daudela. Oraintxe ematen du Donostia Arraun Lagunak ari dela, bai, 3. kalera sartuta. Hala ere, diferentzia 3-4 segundotan da, Eta Donostiarra 3. postuaz jabetu da, 5 segunduko tartea Donostiarra eta Tolosaldearen artean. Hor olatua orain, hor ondo gutxi da, urteko itxasberari gandienetan uartearen kontra, 2-3 metro gehiago ez daude, olatu gehiago arrotzen da hor. Haizea, orain 18-19 kilometro orduko, ekialdeko ikutuarekin, Erne, 3 segundo, olatu orain Oriok, eta 340 metro. Itxura hona hartu du honek Oriotarrentzat, Minutu eskaz geratzen zaie. Eskortua ari da Arraun Lagunak, baina Orio estropadaren buruan eta eusten. Arraun, orain bai Arraunketa sarrituta. 36 paladan Arraun. Último minuto, de verdad. En la zona. Gutxiago ere bai, minutu bai. Ai, como ayer. atzo bezala dio patroiak, baina koska hor da.
Biotarrak berriz hemen. 3 segundoko errentarekin Orio. Arraunketa ongi bukatuz, presari gabe, 37 pala terdian. Bueno, gaurkoak bandera ekarriko lioke eta zelkapen nagusiari begira, puntotan berdinduta, lidertza. Orain Arraun, orain bai. Garen eguneko garaipenak balio duelako. Oraintxe motorra jarrita Arraun Lagunak ere bai. Orio eusten alduen neurrian. Eta olatuan, gainera. Olatuarekin sartuko da. Hor da Orio! Fabrika bandera! Oriorentzat 11 eta 17. Hor da Arraun Lagunak. Bai Arraun Lagunak, 4 segundu terdira. Erne Tolosaldea errekuperatu eginda eta 3. posturako burrukan. Zenbat balio duen orain puntu honek, Tolosaldea olatuarekin, orain. Atzetik aurrera, egan egiten. Tolosaldea Erne, Tolosaldea iristear, hor da, ea. Hortxe biliko dira, Bai, Donostiarra eta Tolosaldea. Ia errenta guztia errekuperatu dio Tolosaldeak, baina 5 segunduko atzerapenarekin ibili da, bien arteko beste burruka horretan. Oriorentzat garaipena 11-17 eta 82, Arraun Lagunak 4 segundora, Donostiarra 30-era, Tolosaldea 31-ara. Eta garaipen bana, 2 estropada jokatuta, Arraun Lagunakek atzo, Bilbon, gaur hemen, Donostian, Orio nagusitu da, 7 punturekin ditugu bia zelkapenean, eta lidertza Oriorentzat. Eta hori posa. Eta negarra, eta alaitasuna, dana nahaztuta. Eta atzoko arantza ateratzea, horrek suposatzen duen nola egiteko liberazioarekin. Berdintasun aurrikusten genuen, ligazterako eta lehenbiziko asteburu honek zer utzi diguen. Eta denboretan ere, atzo 5 segundo, Arraunek hori, gaur Oriok Arrauni, hoxe, 4 segundo terdi. 4 eta 48. Eta bestetik, hasieran pentsatzen genuen, Orio eta Donostia Arraun Lagunak koska bat gorago ibiliko zirela, baina koska pare bat koska ere, bai. Aipagarria da, 30 segundo, itxasmita bat eta erdiko lanean asko da. Eraz, Donostiarra eta Tolosaldea ematen du, azken postu hori, saiestera joango direla, eta haien arteko burruka horretan, momentuz Donostiarrak 4 puntu ditu, eta Tolosaldeak 2. Garaipen ederra Oriok lorturikoa, oso orekatua lehenengo luzea, eta ziaboga ostean, hortxe tosta pare bat aurretik atera da Orio. Gero ikusi dugun adetek nola eutxi dion pare bat olatutan, hor bultzakako indar horrekin, ontziago hortu. Eta hortxe joan da. Igo da errenta 3 segundora, eta heldu dira horrekin helmugara. Saiatu da Arraun Lagunak, 3. kalera sartu eta hurbiltzen, baina ez da nahikoa izan. Hemen, zelkapena, euneneko eta guztiz. 11 minutu 17 segundo eta 54 euren Oriok, Arraun Lagunakek 4 eta 58ko atzerapena izan du, Donostiarrak 30 segundo eta Tolosaldea 31-ara. Aurrera Sara Gandara protagonistekin, zelkapen nagusian Oriok 7, Arraun Lagunakek 7, garaipen bana, eta araudiak dio, azken garaipena lortutakoak horrek duela lidertza, horregatik da lehen tokian Orio, 3. Donostiarra, 4. Tolosaldea. Aurrera Sara. Hori da, garaipen bana, bandera bana, eta lidertza Oriorentzat, azken eguneko garaia izategatik zorionak, Nadet. Eskerrik asko. Unkituta ikusten zaitugu. Gile esan, berratzokoa aurrenengo estropa esan, baina nahi gen txuku nahi genuen nien gauza, eta egila da etzeskula gauza kondatera, eta gaur pixkat presillo, bigarrengo estropa esan da, berez, ez genekan presillo hori, baina gauza kondu nahi genitun, ze, negu gorra junda, eta internatzen baita ere, sentzazio honak egitugu, eta pixkat horren bila nahi genuen etorri gaur. Brankaz, erabat berdinduta Arraun Lagunakekin, poparian asmatu dozu eta zuk ere asmatu dozu, traineroa gogortzen, ez da? Patrontzarako egun gogorra gaur. Bai, bueltako nire ikualan banakan neriakin, gaixo ez dira ez da animatu. Hori, azkenen ez genekan margen handilikan bueltatzeko, gaina hemen gero gure kalen sartu behar genuen, eta
eta hoxe, ezin genuen ez dara pixkat bastarregotikan sartu, eta hortxe gor-gor, da altza nahiten. Bueno, badirudi iaz bezala berriz ere sekulako ikuskizuna eskaini behar diguzuela, Airraun lagunakek eta horiok. Bai, ala, Mateu, alare, bueno, lehen urtean danok ibili ginen berdinunta, eta urtean ohandikan bigarrena da, eta nik uste danok, bueno, hortxe biliko gehala, hoxe, atzo arraunek, gaur guk, eta, bueno, datorren azten gaina Galizien kiston giro txarrado eman da, así que, hane, aberse pasatzean. Zei balneraz nintzera, zorionak, Nade. Eskerrik asko. Galiziakoari begira, jadanik, kirolariaren keskak hoiek eta batipat patroientzat eta ez. Bueno, gaurko puntu banak eta Nadet Agirrerentzat 4 puntu, Aiora Solozabalek 3, Astudilok 2 eta Nerea Perezek 1, eta zelkapen nagusian errenta polita Nadetek hartutakoa. Oriotarren patroiak 8, Aiora Solozabalek 4, Andrea Astudilok 4, Nerea Perezek 4, Nadet Agirre beraz, EITB-ren elastikoarekin izango dugu, berriz ere eta zoriondu behar dugu, egia esan sasoiko ikusten dugu demoraldi hasiera honetan. Bai, eta nahikoa esan digu, animatzeko ere, bueno, indarrik ez dakit, baina, bueno, ez duela aukerarik izan, zerratik patrontza lana handia dagoelako askotan dioguna. Itxaso handia eta hemen 2-3 metroko olatuak ez ditugu behar, traineru bat, bueno, gobernatzeko eta zailtasunak izateko patroiek, eta hor ikusi da, bueno, asmatu dutela, Oriotarrek, Arraunek ere, bai, hor kontua da askotan diogunan, Mikel, estropa da 10 minutu, minutu batean hautsi du, minutu batean azkarrago izan da, eta hori, eliteko kirolean ikusten da, bueno, edozein probatan askotan, uneak aipatzen dituzte, ez da, entrenatzaileak, une batean azkarrago izan da, eta horrek irabaki du, bitxo. Dudarik gabe, eta kontuan hartu behar da, itsasmila bat eta erdiko lana dela, baina poparian erabaki da gaur, eta gainera bizpairu olatu, hobeto zukututa, azkar, maniobra eginda gero hortxe errenta lortu, eta gero hori kudeatu egin dute ondo, eta elkarrekin heldu dira, baina diferentzia hori ezin izan dio jan Arraun Lagunakek. Segundoren bat, bi ere bai, errekuperatu dizkiogune batez, baina horiok bere horretan eutsi egin dio, eta garaile heldu da. Eta gero bestea, beno, hori Astudilok eta Etxabekala erabakita, bigarren kaleari eutsi diote, eta azkeneko minutu terdian, etorri da estriborrera, Arraun Lagunak hori pixkanaka eutsi dio, bere laugarren kaleko estriborraldeari, eta bueno, berehala bandera jasoko dute, baina aurrez azken minutu bikain hori ikusiko dugu Oriotarren alegin handi horrekin. Hor dira Oriotarrak, hurbiltzen ari dira poliki-poliki, eta datu zehatzak ere bai orain, luze bakoitzean egindako lanarekin. Oriok 5 eta 29, lehenengo luzean, bigarrengoan 5 eta 28. Orain bai alai, eta badato zarduradunen otzira, Nadet Agirre eta bere eskifaia, aipagarria datua Ibon, 5, 29 eta 21 brankaz. Eta poparian, 5, 28 eta 30. Hala, denbora berdina behar izan dute, hor zerbait izango da, eta gero ikusi duguna da, kanpoko ziabogako paliza horietan, buia horietan, haizia indarrarekin dabilela, bat ez beste, 18ko haizeak dabiltza, 20ko ufadak ere bai, eta geu hemen geure talaia zoragarri honetan ederki gaude, babesean, Nadetek esan diguna, hor treneruaren gobernantzarako, treneruak gogortzeko,
baina ikeragarria dagoela. Bueno, hurbiltzen ari zaizkigu, arduradunen ontzian dira, hor bertan eta posik, Nadet Agirre, besoak astintzen, baita arraunlariak ere, eta batzuk garaipen asko lortutakoak badira, baina beste batzuentzat hau oso momentu polita izango da, ez? Bai arrobiko gaztea direnentzat eta baita ere kanpotik fitxatuta etorri direnentzat. Pentsa esate baterako Ider Barba, Marina Kotxi, Nagori Urdanpiletak, horla buruz ari naiz lehenbizikoa badute, hori horekin, eta Mikel beste kontua, nik beti izaten dut. Aukeran jarrita, larun bateko edo igandeko banderaren olabaiteko prestizio eta alde batera utzita, igandean irabazteak beste hau zapore bat uzten du. Indarra ematen du, alaitasuna ematen du, patxada ematen du, hurrengo asteburua behar bezala prestatzeko. Nadet Agirre, bere arraunlariak, haze poza dagoen hor, eta EITB Mediako kirol zuzendariak Joseba Urkiolak jarri dio elastiko hori patroien zailkapenean ere, agintari baita hori jo. Nadet Agirreren poza, lidertza eta bandera gero, egun ederra, egun biribila, eta ez ezagun ahaztu. Oriotarren entrenatzailea, Patxi Frances, Donostiarra dugula, eta berarentzat ere gaurko garaipena aparta da zorionak. Lehenbiziko garaipena, bere aro berri honetan, Orioko nesken entrenatzaile moduan, eta aurrera dezagon, Mikel, atzo, mutilek irabazi zuten, gaur neskek, gaur harrera izango. Harrera, baina argudioz betetakoa gainera, ikusi egin beharko da orain mutilen lehian ze gertatzen den, baina traineru denboraldiari hasiera emateko modu paregabea. Lau sari kontatu ditut, Mailota, Zapela, Kanpaina, Txekea, orain bandera. Bueno, eskerrak kuadrilla zabala duten. Bai, banatuko dute hori, problema hondirik gabe. Hor da bandera. Donostian, Garaile eta Fabrika bandera hori horentza. Estropada ederra eginda gainera. Ez dago zalantzarik nagusitasuna erakutsi dute. Oparian, hasieran bakarrik joan da arraunlaguna. Segundo bat aurretik. Bai, hasierako txampa oso ona egin dute eta hor aurrera sartu dira, baina gero ja Orio lehiakor bat ikusi dugu eta oso ongi moldatu dira Patxi Francesek prestatutako emakume haue. Arraunketa ondo asentatuta, atzoko presa puntu txiki hori gabe, eta hortik, arraunagora? Hoxe falta zaigu eta irudi horrekin amaitutzat emango dugu. Gora arraunak, zorionak Orio, Euskotrene ligako liderrak dira, gaur hemen Donostian. Bandera garrantzitsu hau, Fabrika bandera, irabazi eta gero. Tarte bat babeslentzat, Jaun Andreok eta berehala, bueltan gara Euskolabel ligaren berri zuei eskaintzeko.